Artzaintza ardiak taldeka zaintzeko jarduera da. Normalean mendian, zelaietan edo kanpokaldean zaintzen dituzte. Halaber, kaztagintza ere zeregin tradizionalen artean egon izan da beti. Artzainak aitzin euskaraz ardizain dira ogibidea dutenak. Euskaraz beste hitz batzuk erabiltzen dira zaintzen den animaliaren arabera. Behiak zaintzen dituztenak undaiak dira, eta txerrien jagoleak berriz urdezainak. Tradizionalki txakurru artzainek osko lagundu izan duten zeregin honetan. Artzaintza motak. Transhumantzia handiko artzaintza. Erdi mailako transhumantzia. Artzaintza finkoa. Transhumantzia handiko artzaintza. Larrebila joateko bide luzea egin behar da. Udaberri aldera mendi gailurretara abiatzen dira. Oraindik ere amakonkun izaten jarraitzen dirauten larretara. Partzuegoak, herri lurrak, negualdera beheko lurretara beti ibiltari eta belar berri eta goxo dauden tokira. Artaldeak handiak izaten dira, 1000 buru inguru. Larrebila joateko biderek luzeenak Nafarroan egiten dira, 3 erregeen mailan. Erdi mailako transhumantzia. Euskal Herrian, Bizkaia, Gipuzkoako hegoaldean, Arabako iparraldean eta ipar-ekialdeko Nafarroa hezea ematen da gaur egun. Bideak laburragoak dira, 45 kilometro ingurukoak. Altzubideak, artalde bideak eta artaldeak ere txikiagoak dira, 200-300 buru. Adibidez, Aralarretik Gipuzkoako behe larretaraino. Gaur egun arriskutsua bihurtu da artaldeak eramatea errepideengatik, eta joan etorri hori kamioi edo furgonetatan egiten dute. Baserri inguruko artzaintza. Artaldea baserriko lurretan edo herriko lur hurbiletan egoten da. Normalki baserritarrak lur lanak eta artaldearena txandatzen ditu. Bost abeltzaintza hau kontrolatuagoa da. Abereak ukuiluan edo esparru txiki batean egoten dira gehienetan. Ardiak baserriko zelaietara edo gertuko mendietara eramaten dira gauerako itzuliz. Elikadura pentsatuz eta belar moztuaz egiten da. Artzainaren bizitokia. Antzinako artzainek eta gaur egungo batzuk uda garaian iristean artaldea inguruko mendietara daramate. Artaldea zaindu, mantendu eta egoki edukitzeko bertan egon beharra dago. Kasu hauetan artzaina txabolan bizi da. Txabolabek udako saroietan daude, zerbait tokitan jaiola, ola, artola edo etxolak deituak. Txabolak inguruetan arditegia, baratza, ardia jazteko tokia, goliategia eta abar ditu. Garaian ezin zen txabola estelaz, estalitela jabetsuenaren adierazgarria baizen eta txabola ezen artzain batena bakarrik guztiena baizik. Eskubidea erabiltzearen zen soilik. Gaur egun artzainek erabiltzen duten txabolak ondo egokituak eta konponduak aurkitzen dira. Ura beroailua, errepide beroagoak. Ardiaren erabilera. Ardia 4 erabileratako erabiltzen da. Terrenoa garbitzeko, hil eta jateko, bere esnearekin gazta egiteko eta artillarekin erropak egiteko. Uda garaia. Mendietako larretara artaldea daramate artzainek. Maiatz hasieran igotzen dira uda eta udazkena bertan egiteko. Jalki ondoren ardia jetzi eta gero gosaldu egiten du artzainak. Ondoren gaztagintzari ekiten dio. Eguneroko lanak dira hauek. Gero bazkaldu arte egurra txikitu. Ardi gaixoren bat sendatu egingo ditu.
Uda hasieran ardi mozteko garaia da, artilea lortzeko. Gehienetan artzain lagunen batek lagunduko du zeregin honetan. Artaldea oso handia bada moztzaile taldeak erabiltzen dira. Ilunabarrenean ardiak biltzen ditu arditxakurraren artzanora laguntzaz. Zenbatu ondoren jetzi egiten ditu berriz. Eta goizean bezala gaztagintza aritzen da afaltzeraino. Negualdia. Negua helduta, esan bezala, artaldea bere lurretara eramaten du artzainak. Garai honetan arkumeak sortzen dira, eta artzainak artaldea zaindu beharra handiagoa du. Ukuiluan sartuta egoten dira. Arkumea jaiota ia batetara hasten dira ardia jesten. Lan gogorraren aldia da. Gaztak egiten jarraitzen du eta mamia ere egiten du orain, berehala saltzeko. Horretarako inguruko azuketara joaten da. Mamia, gazta, arkumea eta ardi haragiak ere saltzera. Erniopean bada herri bat gai askotan aberatsa, lurren mankorra izan delako arkaitzarteko baratza. Herri hizkuntza berezia eta ateraldietan gatza, esan liteke euskal gurdiak bertan duela